Kaixo, nire izena Sara da, eta gaur liburu honen erreseña bat egingo dizue. Bihotza ausarta 14 urteko mutil baten bizitza kontatzen du. Mutil honek urtzi deitzen da eta nerabe guztiak bezala arazo asko ditu. Bere notak horietako bat dira. Hainbat ustel atera ditu eta horregatik beraitaren eguneroko herrietak jasotzen ditu. Kursoa bukatzen ari da eta kanpaldi batera joango dira. Honek oso garrantzitsua izango da liburuan zehar. Irakasle guztiak gainditzen ez baditu, kanpaldira joango ez delako. Honek utzi ezin du onartu, berentzat kanpaldira joatea ezinbestekoa delako, eta ez da bakarrik urte osoko txango berenik izango delako. Hor ere bai, baina bere kezka nagusia beste bat da. Izan ere, Oianek deitzen den neska batekin maiteminduta dago, eta kanpaldian esatea pentsatuta zeukan. Baina bere aitak ez da bera eta Joaneren artean jartzen den pertsona bakarra. Bere klaseko mutil batek ere bai. Mutil honek txispaz deitzen da eta Joanerekin aldiro egoten da. Hori dela eta utzik pentsatzen du Oianek txispazekin maiteminduta dagoela. Gainera, Oianek ez dio kasurik egiten utzik. Ikusi alduzuenez, utzik arazo asko ditu eta bere bizitza ez da batere erraza. Orain arte, pertsonai oso garrantzitsuak aipatu ditut, baina oraindik bat falta zait. Edortak pertsonai oso aipagarria izango da liburuan. Edortak utziren lagun mina da eta bere bizitza atsegingarriagoa egiten du. Bere kezka eta arazo guztiak kontatzen dio mutil honi eta konplizitate asko dute. Urtsik dituen arazo guztiak konpontzeko hainbat plan egingo dituzte elkarrekin eta liburuan zehar hizketa asko ikusiko ditugu bi mutil hauen artean. Urtsiren bizitzan erabe askoren arazoak gertatzen dira eta liburuan horietako asko konpontzen saiatzen dira eta prozesu guztia ikusi aldugu. Nire ustez, liburu hau jende askori lagundu aldio bere bizitza beste modu batean ikustea. Gainera, liburu hau irakurri eta gero konturatuko zara arazoago guztiak gertatzen daizun pertsona bakarra ezarela. Liburu honetan pertsonai asko daude eta guztiek pertsonalitate askorekin. Horregatik oso sinesgarria da liburua. Tentsiozko momentu asko daude ere eta honek lotuta mantentzen dizu istorioan. Gainera ez da oso luzea eta ez da astuna izaten irakurtzerako orduan. Liburu honek aspektu positibo asko dauka, baina ere bat ditu beste batzuk nire iritzian hobetu ahal direnak. Adibidez, liburuan gertatzen diren gauza guztiak Oianeren inguruan gertatzen dira. Novela erromantikoa dela dakit, baina urtsiri Oianerekin zerikusirik ez duten gauzak geratu behar zaizkiola uste dut. Liburua gehiegi zentratzen da neskan. Bestela nahiko ondo dago liburu honek eta zerbait arina irakurri nahi baduzu, hau da zure liburua. Eta honekin bukatutzat emango nuke nire erreseña eta espero dut liburu honen inguruan daukan iritzea argi utzi dudala.